Bueno, nire interesa izan da aztertu elaren ibilbidea, eta batez ere aztertu azkenengo bi aldaketa nagusiak eman zirenak 80. Urtetan, ez? Lehenengo aldaketa sindikala, planteamiento instituzional batekin sindikato reivindikatibo batera jotea, ez lehen esala izen sindikato reivindikatibo, bai azpimarratuz eta tresna bakarra bezala hartuz. Lehen kombinaten zuen gauza instituzionala eta ekintza edo reivindikazioa, eta hortik aurrera esan leitike praktikamente tresna bakarra dala reivindikazioa eta borruka. Eta gero arlo politikoan ikusi nola pasatu zen estatutismotik soberanismora, baita ere egin ondoren irakurketa bat, eredu sozialaren irakurketa bat. Bi aldaketa horrek oso garrantzitsuak izan dira elarentzat, eta eman ziren barruan baldintza batzuk eman zirenerako, autonomia politikoa, ekonomikoa, adibidez, eta baita ere bere interrelazio soziala. Markada horretan, batez ere labekin, ez bakarri labekin, beste sindikato osatzeko gero gehitu dena edo gehiengo sindikala, baina interrelazio sozial hori batez ere labekin oso garrantzitsua da esplikatzeko baita ere nola eman ziren eta zen momentuan eman ziren aldaketa horrek.